Kaixo, bideo honetan zatigen arteko batuketak eta kenketak landuko ditugu. Demagun batuketa hau egin behar dugula. 3 zortziren gehi bat zortziren. Zer egin dugu? Hartu dugu pastel bat, adibidez, eta pastel hori 8 zatitan banatu dugu. Zortzi zatitan. 3 zortziren. Hauze hartu dugu alde batetik. Eta beste alde batetik, bat zortziren. Adibidez, hauze. Guztira zenbat hartu dugu? Bat, bi, 3, 4, zortziren izango da, ezta? Hau da, izendatzailea berdina daukagunean, izendatzaile berdina ipintzen dugu. Eta zenbakitzailean, kasu honetan, 3 gehi bat, 4. 4 zortziren simplifikatuz, bai zenbakitzailea eta bai izendatzailea 4 gaitik zatitzen baduguz, erdia geratuko jago. Egin dezagun orain batuketa hau. 4 dena gehi 3 bosten ken bat 10. Hemen tartaren zati bat hartu dugu, hemen 3 eta hemen bat. Baina kontuz, tarta zatiak ez dira berdinak, ze hemen tarta 4 zatitan banatu dugu. Eta hemen 5 zatitan, berton 10 zatitan. Bai? Beraz, kasu honetan, ezin dugu eragiketak hain errez egin. Zer egingo dugu lehenengo? Izendatzaile berdinera laburtuko ditugu. Zein izango da izendatzaile komun hori? MKT, 4, 5 eta 10. 4 deskonposatu egiten baldin badugu, izango da 2 karratu, ala 2 bider 2. 5, zenbaki lehena denez, berdin 5 geratuko da. Eta 10 izango da 2 bider 5. Beraz, nola egiten dugu orduan MKT, gogoratu MKT izan behar dela, 4 multiploa, 5 eta 10. Beraz, 4 euki behar dut. 2 bider 2. 5 agertu behar da, ez dut idatzi, beraz idatzi egiten dut. Bider 5. Orain, 10arekin noa, 2 badaukat 2 bat, 5 badaukat 5 bat. Beraz, 2 bider 2 bider 5 bada 4, 5 eta 10en multiplo komuna, eta gainera da multiplo komun txikiena. 2 bider 2 bider 5, 20 da. Beraz, izendatzaile komuna 3etan, 20 izango da. Lautik 20ra pasatzeko egin dut 4 bider 5. Izendatzailea bider 5 egin badot, zenbakitzailea ere bai bider 5 egin behar dut. Eta 1 bider 5, 5 izango da. 5etik 20ra pasatzeko egin behar dut 5 bider 4. Izendatzailea bider 4 egiten badot, zenbakitzailea ere bider 4 egin behar dugu. Eta 3 bider 4, 12 da. 10etik 20ra pasatzeko 10 bider 2 egin behar dut. Izendatzailea bider 2 egiten badut, zenbakitzailea ere bai bider 2. 1 bider 2, 2. Orain, izendatzaile berdina. Zenbakitzaileak 5 gehi 12, 17, ken 2, 15. Eta hau, simplifikatu egiten badut, zati 5 egiten badugu bai zenbakitzailea eta bai izendatzailea, 3 4en geratuko zaigu.